Roncal Anderea, jarraian EH Bildu taldearen ordezkariak Ubera Andereak du hitza. Gaurkoan ere garbi geratu zait azkenean beti lehentasuna gastuan jartzen dugula eta ez pertsonetan. Gaurkoan guk bilatzen genuen konpromiso bat, konpromiso eraginkor bat eta tresnak jarri ditugu horretarako mahai gainean. Aukera desberdinak. Noski aztertu beharko direla, kordainketa horrek zenbat jenderi hori egiten duen, zenbat diru suposatzen duen, noski baietz. Baina horretarako aukera bat dago. Gaurkoan zen konpromiso bat, gobernuaren aldetik jarraipena ez egiteko, aitzaki bezala, ez? Aitzaki ez hartuta Espainiako gobernuak egiten dituen murrizketak bere bidea jarraitzeko. Eta ez garbi geratu, aukera eman dizuegu, konpromiso tinko bat hartzeko. Bai? Eta berriro berdina, dekretu horrek bete behar da, legea bete behar da. Legeak guk egiten ditugu eta legeak borondate politikoaren arabera egiten dira. Orduan, legeak ez baldin badituzte pertsonak lehentasun bezala, ez baldin badituzte pertsonen interesak babesten, lege horiek zertarako dira. Ez, zertarako dira. Eta niri ez dit barregurarik ematen. Hemen gertatzen ari dena, dirua daukanak ez du arazorik edukiko, osasun arreta jasotzeko, botikak jasotzeko, baina dirurik ez daukanak nork bermatuko dio. Nork bermatuko dio? Eta guk garbi daukagu, administrazio publikoaren, sistema publikoaren ardura, hainbeste aldarrikatzen duzuen erantzunkizun hori gurea dela, eta gure erantzunkizuna dela pertsona guztiei, dena delako kolektiboak direnetakoei guztiei, salbuespenik gabe bermatzea. Eta hori da ez dana gertatzen. Eta goaz, zuk aipatu duzun bezala, Orbegozo jauna, berzentralizaziora, uniformizaziora, eta gure sistema, geneukan ustezko kalitate hori, integraltasun hori, galtzeko bidean. Hemen gertatzen ari dena da, eta hori da ez dena garbi esaten, badirudi sistema publiko hori privatizatu egin nahi dela. Hori da. Hemen ez dago inolako arazorik, adibidez, abiadura handiko tren bat, edo beste azpiegitura bat, daukagunean izpide horrelako konpromiso bat berehala sinatzeko. Eta kontzertu ekonomikoan negoziatzeko beste hainbat kontutan. Zergaitik ez dugu negoziatzen gai hau kupoaren bidez, eta orain kontzertu ekonomikoan zabaldu behar den bide horretan. Zergaitik ez dugu hartzen konpromisoa benetan aurre egiteko. Badaude, funtzak sor daitezke eta ez dira ilegalak. Ez dira ilegalak, ze Gipuzkoan egiten ari da, eta ez da ezer gertatu. Gipuzkoan, Madrile sartzen ari den dependentzia legeko murrizketai aurre egiten ari da. Eta, danok dakigu aurrekontuetan ere, kredituak zabaltzeko aukera ematen dituztela ez, hor aukera asko ditugu. Eta denak legearen barruan eta araudiaren barruan. Orduan, zintzoak izan gaitezen. Eta hemen, Eusko Jaurlaritza, etengabe egiten ari dena da pelota Madrileko teilatuan jarri edo Tribunal Konstituzionalean. Legea beteko dugu. Guazen gure legea egitera eta bermatzera. Eta legea bete behar baldin badugu, guazen osasun arloko eskuduntza guztiak eskatzera eta horretarako lan egitera. Baina ezin duguna eginda, herritarrei indefentzioan utzi. Eta hori da egiten ari garena. Begira, mediku talde batek esaten zuen, eta mediku talde horiek ez dira Euskal Herria Bildukoak, Garrido Anderea. Madriletik ezartzen ari den osasun sistemarekin gaixoak kronifikatzen, larriagotzen eta osasun sistema garestitzen ari gara. Hori bai, batzuentzako negozioa. Klientela badago eta egiten duguna da negozioa jarri mahai gainean. Hori erantzukizun publikotik. Guk Euskal Herrirako ez dugu osasun sistema hori nahi. Guk nahi dugu osasun sistema publiko bat doakoa, integrala eta kalitatezkoa. Eta aipatzen da badirudi orain arte doakotasuna eduki dugula, eta orain kopagoarekin doakotasuna bukatzen dela, baina doakotasuna lehen ere ez dugu eduki, lehen ere ez. Eta erreforma honekin atzera goaz. Aurrera joan beharrean atzera. Orduan, bi aukera ditugu. Hemen ez dago erdibiderik,
aurre egitea eta tresnak bilatu horretarako, eraginkortasunez, hainbeste gustatzen zaigun jasangarritasun horren izenean, hemen erabiltzen dugu jasangarritasuna gastua erdigune hartuta, eta ez pertsonak, Goazen aurre egitera. Gaur aukerak eman ditugu eta gure asmoa, eta zuzendu nintzen Euzko Abertzale taldearengana, eta mahai gainean jarri, goazen hitz egitera. Aukera horiek aztertzeko eta aurrera egiteko, baina ez duena balio da azterketak aitzaki bezala erabiltzea aurre ez egiteko. Eta badirudi pelota beti besteen teilatuan dagoela, ez. Izan gaitezen zintzoak, eta garbi jokatu dezagun zer dan estrategikoa eta zer ez dan estrategikoa. Pertsonak dira estrategikoak, edo azpiegiturak dira estrategikoak, legeak pertsonen interesak babesteko dira, edo ez. Hemen badirudi guk legetaz ez dugula ezer ulertzen, ez dakigula legeak nun egiten diran, dakiguna da legeak pertsonen interesak babesteko izan behar direla. Eta ez baldin badituzte pertsonen interesak babesten, alperrik gaudela hemen. Hori bai, bitartean, sistema publikoa privatizatzen, rezentralizatzen, eta hainbat pertsona egoera kaskarrean. Hori bai, dirua daukanak hartuko du txeke bat, eta joango da osasun arreta hartzera eta botikak erostera. Eskerrik asko, Ubera andrea. Jarraian, Mistoa UPyD taldearen ordezkariak